Xorrosin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Uztailaren 14 dugu, Iruñean gaixoan kantatuko dute gaur arratxian, ta horrak ituko dira urtengo San Ferminak. Alare, biziak aintzinera segitzen du data, guk ere aintzinera segituko dugu eta Frantsisen konsolatorio atalera. Pasatuko gara. Eta atzo bezala gaur ere parean dut Eufrasio Irazoki, gure teknikariaren atatxi, batzo bezala bere aholkuak emateko pres, ez dala? Bai, ala da, baino ez aldu ikesi agurtzen, egunon lehenbizi. Bai, barkatu, egunon Eufrasio, egunon. Egunon, bai. Eta ze, gaur ere gerrarako pres? Gerra? Ez, utzi, ni libretu nintzen eta utzi gerra bakian. Bai, bino gure entzulen arazoak eitzeko pres, ez? Bai, oi bai. Tira ba, alaxe, edozein duda duzula, edozein kezka, edozein arazo, hemen gaude aitzeko pres. Beretzi bat, edo gure WhatsAppare hortxe duzu, 6 bizortzi, 7 bat 6, beretzi lau, 7 zenbakian. Hau, Frantsisen konsolatoria duzue, deitura sagiderrian. Eta tira, gaur entzuliak bisira biltzela ematen du, badugu dei bat, Frantsisen konsolatoria baierran. Bai, egunon. Egunon, nortzara eta nondi ditzi duzu? Jaione naiz, Hondarribitik. Ara, Hondarribitik. Aratere aietzen dire gure uinak, Bai, hemen egunero entzuten dugu Xorrosin, egunero. Ongi da, eta zein da zure arazoa? Arazoa? Ez, nik ez eta arazoik, Entzutet laguntzaile kanpaina betean zabiltzatela. Eta, astean euro bat baino gutxiagorekin Xorrosin laguntzen aldela. Bai, hortan gabiltza, bai. Eta astean euro bat baino gutxiagokin egiten laguntzen aldu dela Xorrosin? Bai, urtian 50 eurokin, hau da, astean euro bat baino gutxiagokin. Laguntza ematxeko deitzen dut? Ongi da. Bai, Euskal Hedabideak lagundu behar dire, eta gainera ditu dut, 1000 laguntzaile behar dituzuela, ez? Bai, bertzela... Bertzela ze, ja. Etorkizun beltza, ez? Bai. Jo, animo, Nik uste lortuko duzuela, Bai, eskalunak zerbait bali magara buru horrak erata. Jala den. Eta, laguntzaile izateko zein behar da? Guain zuzenean gaude, eta bertze telefono deitzen bazu, 9 8 bat 3 7 lau zenbakira. Gure idazkariak, eskiman jaurtxe dagoela, eta atoak hartuko dizizu. Aiama! Aiama etzizu laran zuzen inari naiz edo? Bai. Aiama, zen lotxa, Eta nien itzein, utzi. Deitxuko dut bertze telefono hortara, Venga, hau Xorrosin, animo! Mi esker, ongi segi. Mira, Hondarribin ere agitzen gaituztela, badugu laguntzaile gehiago, ez da gutxi. Ez da gutxi, eta nik ere inberko dut, oraintxe konturetu naiz, oinoz naizela laguntzailea. Tira, bertze diren bat edo baumen dugu, Frantsisen konsolatoria baierran. Kaixo, eske oso urdurinago. Lasai, nortzara eta nondi deitzen duzu? Ni Veronika naiz, eta Arantzatik deitzen dut. Ara, Arantzatik? Bai, baina ni ez naiz Arantzakoa, ni Gasteizkoa naiz. Gasteiztar bat Arantzatik deika, zeungi? Bai, Euskaldun berria naiz, eta Arantzara etorri naiz barnetegira. Ongi, erkin duzu, leku ederrera torri zara? Bai, hoxe, eta zein da zure arazoa? Ez dakit nola saldu barkatu, nere euskara oso txarra da, oso kaskarra da, Lasain eska, ez da euspazten, hanka sartut ere, ikesten dugu. Eskertzen dizuet, zuen konprentsioa. Esaten ari nintzen, esaten indoan, Arantzanago, barnetegian, aterpean, eta eren egun gauean iritsi ginen. Eskuara praktikatzeko leku hona, dudik gabe? Bai, baina ez dakit, ni 15 egun egonen aizen. Atzo, ametxe pesadilla izan nuen, Amets gaiztua?
Bai, hori, amets gaiztoa izan nuen. Ta ze amestu zinuen ba? Nola saldu. Arantzako plaza nengoen, eta batean pilotak leku ondotik zinderra izkit bat azaldu eta eraso egina izan zidan. Eta gero, beste aldetik satzaizkit bat oska egiten saiatu zen. Udaletxeko balkoira begiratu eta han zeuden goian nork nori eta nori norkak ikusten zinderraizkit eta satzaizkit nola erasotu ninduten. Amez gaizto arrarua ba? Bai, baina dena ez da hor amaitzen, Gero, denak ni erasotzen ari zirenean, agertu ziren gozategikoak eta jo zuten kanta bat. Enez gogoratzen zein. Zein hau? Hau izango da. Bai, hori zen. Eta ze pasatu zen gero? Gero azaldu ziren Arantzako batzuk eta beraien euskara itxian hitz egiten zuten, txinoz, eta batek mehatxu egin zidan. Mehatxu? Bai, esaten zidan idazlan bat egin beharko nuela. Nola zen? Nuela barkatu. Oida, idazlan bat egin beharko nuela. Baina haien eskualkian eta nik laguntza eskatzen nuen eta lagundu, baina inork kasurik ez. Nio, ze gaizki, eta azkenean zein zinuen? Azkenean ituta sentitu nintzen eta zorionez esnatu egin nintzen. Baina izerditan, oso gaizki txarto pastu dut. Tira, amets gaiztua izan bada gaitzerdi. Bai zera, gaitzerdi. Kamiseta, janzteko lanak izan ditu gaur. Orain eskolan egon beharko dut. Erraten du, nola? Digo, nuke. Baina ez naiz joatera ausartzen, ez dakiz zer egin. Ametsak asko inpaktatu nau. Eta ez dakit ni kapaz amabortzaldi hau bukatzeko. Bai, neska, bai. Asmentak zailak izaten dire, eta normala da asmentan galdu esentitzia. Baina lasa, elortuko zute. Ez dakit, animoak eskertzen ditut. Oida, ditut ongi erran duzu. Bai, ditut, oida, asmatu dut, ezta? Ze egin dezaket? Tira, hemen amets gaiztoik ez zeteko, oberena guatzera ezgartia izaten da. Eta ze, gauero, gau pasa? Ez, broma zen. Bueno, edo ez. Zuk horbestako eskorrak itentuzu horrez? Ze, parranda? Atxo, pasado atxo, nola da? Erenegun, bai. Hori, erenegun ere bai, erenegun ere parranda, baina egunero nik ez dakit. Ta trau batzuk edan ondutik, ez zara hola hobe sentitzen? Ausartago? Sueltago bai, baina hurrengo goizean berriz ere berdin izaten da. Nire iritziz, hizkuntza bat ikasteko eta zure kasuan eskuara ikasteko bi gauza behartuzu. Batetik, barnea askatu behar duzu. Beldur horiek gainetik kendu eta hanka sartzeko lotxak alde batera utzi. Ta bigarna, motivazioa bilatu. Motivazioa? Bai, eskuara ikasteko bidea luzea da, eta motivazio bat baldin baizu errexago inen duzu aintzinean. Hortaz, ni ondori batera jatu naiz. Zuk indarrozune da, bestako eskor batzuk, eta albaldin bada, arantza da inguruko norbaitekin ligetu. Ta nor daki, maite mintzera legatzen bazara, aixo, Bai, nik parranda egin eta hemengo mutiledon eskabatekin maite mindu. Bai, bestain bidena bar, eskuara solasteko lotxak alde batera utziko duzu, eta gainera, bertako batekin harremanen bat asizkero, eskuara ikasteko motivazioa biderkatuko zaizu. Ez dakit, ez dago gaizki pentsatua. Claro, zehatz. Claro, erdaraka da, hoi debekatua dago eskolan. Bai, barkatu, bai. Zure hitzak kontuan hartuko ditut, Gustatu zait plana, parranda edo ez, parranda eta ligoteoa. Mila esker. Ez da zeren, venga, segi klasera. Ez, orain aterpera kubata batzuk edatera, gero arratsaldean bertso tailerra daukagu, ala esan dute, eta zelako txapoia, majo, indarrak hartu behar ditut? Bai, egie, kasortan justifiketu dago, honegin bada?
Eta mila esker ditzatik, aiot, animo. Agur, mila esker zuei. Tira, goizetik kubatetara, ospa. Tira, euskara ikastea lortzen badu, gaitzerdi, ala, gero arte. Chequea.